Kaixo, Amaia Arroyo eta bideo honetan ikuspuntu eskidetzaileari buruz hitz egingo dugu. Ingurune digitalari buruz ari garenean, askatasunaren sinonimoa dela uste dugu, ez? Libreki izan gaitezke, libreki egin dezakegu, libreki kontsumitu dezakegu. Askatasun sentimendu hori ematen duzku, ez? Egia da, anistasuna dagoela bertan, ez? Mundu osoa dago. Askatasun horrek, denok sortzaile izan gaitezkela sinestarazten dozku, edozer kontsumitzeko aukera eskintzen dozkula pentsatzen dugu, eta beste realitate batzuk ezagutzeko aukera ematen dozkula pentsatzen dugu, ez? Nik uste dut, pentsamendu hori oso zabaldua dagoela. Baina benetan horrela alda. Hau da, ingurune digitalak benetan anistasuna erakusten digu, anistasuna errespetatzen du, anistasun horren isla alda, edo betiko gauzak errepikatzen dira. Hau da, orain arte egin ditugunak eta mundu analogikoan, nolabait esateko, egiten ditugunak. Eskidetzari buruz ari garenean, hausnarketa hori egitea oso garrantzitsua da. Azken finean, egia da hezkuntzan eskidetzak kriston garrantzia duela, bai, ukaezina da, berdintasuna eta errespetua lortzeko, ez? Denon arteko errespetua eta denon arteko berdintasuna lortzeko bidean, gakoa delako, ez? Ingurune digitalak ez daude hezkuntzatik at, edo ez lirateke egon beharko, ezta? Orduan, ingurune digital horiek errealitatea eraldatzeko aukera eskaintzen duzkue. Eta eskidetzaren kontuan ere gauza bera gertatzen da. Geroxeago komentatuko dugun bezala, ingurune digitalean errealitate analogikoan edo offlinean gertatzen den bezala, eskidetzaren eraso moduko batzuk izaten ditugu. Eta, ingurune digitalean horren kontzientzia izatea eta horren aurkako benetako gakoak bilatzea erronka oso handia da, ez? Orduan, eskidetzari buruz ari garenean, ikuspuntu eskidetzaileari buruz ari garenean, zertaz ari gara, ez? Eta zer egin dezakegu, edo, horren inguruan, nik baino askoz ere gehiago dakien pertsona bat daukagu bideo honetan, eta hori da Make Irigoyen. Make Irigoyen bigarren hezkuntzako irakaslea da, latineko irakaslea da, eta aparte, EHUk bideratzen duen graduondoko batean parte hartzen du. Graduondoko hori da eskidetzan esku hartzen, eta 10 kreditoko ikasketa da. Berari galdetu dizkiogo hainbat galdera. Alde batetik, zer dan ikuspegi eskidetzailea, bai? Zergatik dan hain garrantzitsua ingurune digitaletan lantzea, eta nondik has gaitezkeen, ez? Orduan, datozen minutuetan gozatu bere hitzez eta asko ikasi. Hezkidetza feminismoaren alaba da, eta feminismo ezberdinek garatu dituzten hausnarketak, proposamenak, hezkuntza eremuetara ekartzen ditu. Ikuspegi hezkidetzaileak, beraz, esan nahi du, etengabe betaurreko moreak jantzita ditugula hezkuntzari dagokion edozein eremutan edozein aspektutan, eta etengabe hausnartzen arituko garela, ia zein neurritan erreproduzitzen diren estereotipo sexistak, hori da, gizonak maskulino, emakumeak femenino, horrek suposatzen duen guztiarekin, azken finean hori delako sozializazio prozesuan bizitzan egoten erakusten digun moduan. Nola egon, nola garatu gorputza, nola sentitu, nola bizi, ze harremanak eraiki, eta bar, eta bar. Hezkidetzak, sexu genero sistema suntsitu nahi horretan, lortu nahi duena da, berdintasunean ezi ikasle guztiak, bakoitzak ditugun desberdintasunak garatu alizateko. Azken finean da, berdintasunean ezi, baina anistasuna sustatzeko. Guri dagokigun gaian, gaur egun garbi dago, presentziala fisikoa den errealitatea eta virtual, online, digital horretan duguna, erabat kontinun batean badoa zela. Beraz, ikuspegi hezkidetzaileak lagunduko liguke aztertzen, zein neurritan
gure kompetentzia digitala garatzen ari den modu estereotipatu batean, edo ez. Eta baita ere, sarean topatzen ditugun bizi eremu guztietan, bizi eremu personal, profesional, edo zein motatako eremuetan, zer nolako elkarbizitza eta zer nolako ereduak sustatzen ari diren. Hain berria den mundu digital honetan, berria edo gaztea den mundu honetan, eta hain potentziala handia duen inguru honetan, itxuran, sentsazioa, sarritan izaten da, askatasuna. Askea gara, erabiltzaileo gero eta kompetenteagoa gara, guri gailuak gero eta indartsuagoa eta potenteagoa dira ere bai, eta edozein txokotara lagatzeko kapaz sentitzen gara. Egia esan, ez da neutroa, horratzean badira sarean jabeak, eta sarean egiten den guztiak badu marko ideologiko bat ere bai. Gehiegi sakondu gabe ere, betaurreko morea jartzen baditugu, berehala konturatzen gara hainbat gauzataz. Adibidez, edukien inguruan, bilaketak egiten dugunean, ja guztiok, Wikipedia konsultatzen dugu. Zer gertatzen da Wikipedian? Teorian, entziklopedia askea, lankidetzan oinarritua, edo zeinik hartu dezake parte, baino pixka bat sakonduzkero datuetan, datuek esaten digute, edukien aldetik, soilik biografien eguneko 20, gehienez 20, izango dela emakumeen bizitza edo emakumeen ekarpenak biltzen dituen atala Wikipedian, gaur egun. Beraz, gure testu liburuetan, gure liburutegietan, orai arte eman den androzentrismoa berriz ere erreproduzitzen ari da. Hori edukin aldetik, baina editoreen aldetik ere, eguneko 20 izan daiteke topea emakumeen artean. Bada zer egin, beraz, hori hobetzen joateko. Beste alderdi bat, adibidez, teknologia digitalek zerbait erraztu baldin badute, ere bai da, gure arteko komunikazioa. Izaki soziala gara, komunikazio guretzat ezinbesteko kontua da. Eta mundu digital honek sekulako aukerak ematen dizkigu elkarrekin komunikatzeko eta hobeki komunikatzeko. Zer gertatzen ari da jazarpen sexista horrekin? Ziberbullying datuek esaten digute komunikazio eraso sexistak hor daudela. Maitasun romantikoak sustatzen dituen harreman toxiko horiek indarrean daude, eta hor dago berriz ere kontrol agresiboa edo menpekotasunean oinarritutako kontrola, zeloak. Zer gertatzen da, emakumeak bere gorputza objektualizatuta jarraitzeko sarean. Eta hor daude, datuak gero eta gazteagoak dira umeak, eta berehala harrapatzen dute bidea edo iristen zaie, orrialde pornetara iristeko, eta bar. Esan nahi dut, hain askea, hain librea den hori bideratzen ari da neurri batean eskema estereotipatu sexisto horien arabera. Eta egia da, sarean ere, aldi berean, badagoela aniztasunaren isla handia, baina bereziki joan behar duzu eta espreski horren bila bestela agertuko ezta. Irakasle gisa, zitzaile gisa, une honetan ikuste dut ardura handiko momentu batean gaudela. Gure ikasleak bizitzarako eta bizitza on bat eraiki ahal izateko ezin nahi baditugu, beraientzat konpetentzia digitala ezinbesteko kontua izango da. Eremu digitalean, bere konpetentzia digitala garatzea, eremu horietan gertatzen zaien edozein egoerari erantzun egoki bat eman ahal izateko, oso garrantzitsua izango da beraien etorkizunean. Horretarako guk aurre egin behar diogu egoerari eta gure mugak ere landu. Gaur egun ikusten dut garrantzitsua dela jabetzea alde batetik garela sarean dagoenaren artatzaile edo nolabait ikasleengana iristen diren baliabide horien filtro, eta bestalde etengabe ari garela ere sortzen, baliabideak sortzen, materiala sortzen, eta
proposamenak ikasleengana bidaltzen. Beraz, nik uste dut horrenkin kontzientizatea hasiera puntu bat dela. Eta bai kontsumitzaile edo bai ekoizle moduan ikuspegi edo ikuspuntu eskiditzailea izateak eskatzen digu gutxienez hizkuntza inklusibo bat erabiltzea, eta nonbait hizkuntza inklusiboa erabiltzen ez badute kritika sistematikoa egitea. Baita ere ikasleengana ekartzen ditugun gizon eta emakume ereduiek aztertzea, kontziente izatea ja erreproduzitzen duten edo ez jendarte sexista hori, edo benetan erakusten ari garen aniztasuna eta aniztasuna aberastasun iturri gisa, eta ari garen gizon izateko eredu berriak erakusten, emakume izateko eredu alternatiboak erakusten, gorputz desberdinak, sentitzeko modu desberdinak, bizitzeko modu desberdinak, ikasteko modu desberdinak, aniztasuna erakusten, eta aldi berean inbertsio horrekela izan daiteke oso erabilgarria, gauza erresa. Adibidez, edozein egoera aurkezten dugula gizon bat ordezkatzen badugu emakume batekin ez bada ezer pasatzen, itxuran ez du zertan estereotipo sexista bat izan behar. Gizon bat dagoen lekuan emakume bat jarriz, edo alderantziz, zerbait arraro ikusten badugu, erne. Holako truku txikien laguntzen dute asko. Bestalde, kontziente izatea, eta aldatu alduguna aldatzea, aldatu ezin duguna sistematikoki kritika egitea. Eskerrik asko Make emandako guztiarengatik eta komentatutako gako garrantzitsuengatik. Ziur nago denontzat oso baliagarria izango dela, eta behintzat betaurreko horiek jasteko bidean lehenengo urrats batzuk egiteko aukera eman duzkozula. Eskerrik asko, eta hemendik aurrera badakizu betaurrekoa jantzi.